Kaixo guztioi, bideo honetan pantailan agertzen den eraiketa kalkulatuko dugu. Ikusi errotzaien batuketak eta kenketak ditugula. Gainera, errokizunak desberdinak dira, orduan errotzaile hauek ez dira antzekoak. Horregatik, errotzaien batuketa eta kenketa hauek kalkulatzeko egin beharko dugun lehenengo pausua izango da. Errotzaileetatik faktoreak ateratzea, eta horrela ahalik eta antzeko errotzaile gehien lortuko ditugu, eta hauekin eraiketak egin ahalko ditugu. Orduan lehenik, errokizun bakoitza faktorizatuko dugu. Orduan lehenengo errokizuna 27 dugu. Ez da bikoitia, hau da, ez da birekin zatigarria. Baina dakizunez, 3rekin zatigarria da. 27 zati 3, 9 da. 3rekin zatigarria dena. 9 zati 3, 3. Berriz ere, 3rekin zatigarria dena. Eta 3 zati 3 bat. Orain 12rekin lan egingo dugu. Bikoitia da. Hau da, 2rekin zatigarria da. 12 zati 2, 6. Bikoitia dena, 2rekin zatigarria. 6 zati 2, 3. 3 bakoitia da. Beraz ez da 2rekin zatigarria, baina bai da zatigarria 3rekin. 3 zati 3 bat. Hurrengoa 75. Bakoitia da. Beraz ez da 2rekin zatigarria, baina bere zifrak batzen baditugu, 7 gehi 5, 12 da, 3rekin zatigarria da. Beraz, 75 ere 3rekin zatigarria da. 75 zati 3, 25 da. Bere zifrak batzen baditugu, 2 gehi 5, 7. Ez da zatigarria 3rekin. Baina 5ekin zatigarria da. 25 zati 5, 5 da. 5ekin zatigarria dena. 5 zati 5 bat. Orain 3 izango genuke, baina badakizu 3 zenbaki lehena dela. Hau da, faktorizatuz gero, berdin geratzen zaigu. Orduan 253 zenbakira pasatzen gara. Orduan 253 bakoitia da, ez da 2rekin zatigarria. 3rekin zatigarria den ikusteko, bere zifrak batzen ditugu. 2 gehi 4, 6, gehi 3, 9. 3rekin zatigarria dena. Beraz, 253 ere 3rekin zatigarria da. 253 zati 3, 81 da. Bere zifrak batzen baditugu, 8 gehi 1, 9 da. 3rekin zatigarria dena. Beraz, 81 zatigarria da 3rekin. Eta 81 zati 3, 27 da. 27 3rekin zatigarria da, lehen ikusi dugun moduan. 27 zati 3, 9 da. 3rekin zatigarria dena. 9 zati 3, 3 da, 3rekin zatigarria dena, eta 3 zati 3 bat. Orduan dagoeneko bukatu dugu errokizun guztiekin. Baditugu errokizun guztiak faktorizatuta. Eta orain, gogoratu nahi duguna errotzailearen faktoreak ateratzea dela. Horretarako, errokarratuak ditugunez, errotzaile guztien indizea 2 da. Eta egingo duguna izango da. Hemen ditugun zenbaki guzti hauek, 27, 12, 75, 3 eta 253, karratuak, hau da, berretzailean 2 daukaten berreturen biderketa moduan adieraziko ditugu. Orduan, 27 da, 3a, 3 aldiz. Baina 3 kubo idatzi ordez, 3 karratu bider 3 idatziko dugu. Orain 12, 2 karratu bider 3 da. 75 dagokionez, 3 bider 5 karratu da. Eta azkenik 253. Berretzailean 2 daukaten berreturetan banatzen dugu. Orduan daukagu, 3 karratu bider 3 karratu bider 3. Orain, errotzaileen eraiketak kopiatuko ditugu, baina errokizun horiek idatzi ordez, lortu ditugun adierazpenak idatziko ditugu. Orduan daukagu, 3, errokarratu 27, orduan idazten dugu 3 karratu bider 3. Keen 5 errokarratu 12, 2 karratu bider 3 idazten dugu. Keen 4 errokarratu 75, 3 bider 5 karratu idazten dugu. Keen 5 errokarratu 3, horrela usten dugu, ez dagoelako kanpora ateratzeko faktorerik. Gehi errokarratu 253. 3 karratu bider 3 karratu bider 3 idazten dugu. Orain, berretzailean 2 daukan elementu guztiak kanpora ateratzen dira. Orduan daukagu 3, orain lehenengo erro honetatik 3 bat kanpora atera esakegu. Beraz daukagu errokarratu eta barruan 3. Keen 5, bigarren erro honetatik 2 bat atera esakegu. Orain errokarratu eta barruan bakarrik 3a geratzen da. Keen 4, eta errokarratu honetatik 5 atera dezakegu, eta izango genuke errokarratu eta barruan 3 geratuko litzaiguke. Keen 5 errokarratu 3, gehi, eta orain errokarratu honetatik
Hiru bat bider beste hiru bat atera dezakegu, eta izango genuke errokarratu eta barruan 3. Orduan, errotzaile bakoitzeko koefizienteen arteko eragiketa hauek kalkulatuko ditugu. Orduan daukagu, 3 bider 3 bederatzi dena, erro 3. Keen 5 bider 2 10 dena, erro 3. Keen 4 bider 5 20 dena, erro 3. Keen 5 erro 3, gehi 3 bider 3 bederatzi dena, erro 3. Ikusi sorte handia izan dugula. Izan ere, errotzaile guztiak antzekoak dira orain. Beraz, koefizienteekin eragiketak egin ditzakegu eta erro berdina utzi. Guztiak antzekoak ez balira, bakarrik antzekoak izango liratekenen artean egingo genituzke eragiketak. Kasu honetan guztiak dira antzekoak. Beraz, lehenik errotzailearen koefizientea idatziko dugu. Eta hau, koefizienteen arteko eragiketak eginez lortzen da. Eta hau da, bederatzi ken 10, ken 20, ken 5 gehi bederatzi. Eta orain, erro komuna dugunez, faktore komun aterako bagenu bezala, daukagu erro 3. Orduan daukagu bederatzi ken 10 minus 1, ken 20 minus 21, ken 5 minus 26, gehi bederatzi minus 17. Erro 3. Hau izango litzateke errotzaileen arteko eragiketaren emaitza. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiezu like botaiari eta suskriba zaitez gure kanalera. Non pizkanaka bideo berriak igoko ditugu. Eskerrik asko eta hurrengora arte.